Bigarren gaiko kausa eta ondorioak. Eta hemen ikusten dugu aztertu beharreko azpiatala izango dela seiurteko demokratiko edo iraultzailea. Goazen ba, kausekin. Seiurteko demokratikoko kausak. Lehenik gogoratu behar dugu non kokatzen garen. Aurreko garaian, bageneukan batasun liberalaren eta moderatuen arteko txandaketa bat hau eman zela 2 urteko aurrerakoiaren ostean, bai? Urte hauetan, ba, hemen izenburuak esaten dugun bezala, txandatzen joan ziren gobernu moderatuak eta batasun liberaleko gobernuak. Orduan, 1876 urtean krisi ekonomiko bat etorri zen, ustatxarren ondorioz, eta ezegonkortasun politiko ekarriko zuen honek. Zergatik, gobernuak ezintasuna erakutsi zuelako gizartearen eskakizunei aurre egiteko, eta gainera autoritarismoa erabili zutelako herriaren kontra, eta oztopatzeko herriak eskuartzea politikan, ez? Guzti honek gainera, Isabel Bigarrenaren ospetxarra ekarri zuen, alde batetik bere axola gebekeriagatik, eta beste alde batetik bere korrupzioagatik ere. Defizit ekonomikoa ikaragarria zen, gehitu behar dugu, krisi ekonomikoari korrupzio ere gehitu egin berzaio, eta honek ekarriko zuen, oposizioa biltzea 1876 urtean ostenden. Eta bertan, sinatzaileek adostu zuten, Isabel Bigarrenaren monarkiarekin amaitzeko. Hau noiz gauzatuko zen, 2 urte beranduago, 1878 urtean, La Gloriosako iraultzaren bitartez. Zentzuk izan ziren 6 urteko demokratikoaren ondorioak? Lehenik ikusten dugu, nola, aztertuko dugu, joango gara 1879 urtera, bai? La Gloriosako altxamendu iraultzailearen ondorioz, Isabel Bigarrenak alde egin behar izan zuen, eta gorte konstituzio gileetarako hauteskundeak deitu ziren. Eta bertan, ikustezake zuen bezala, egon zen gehiengo progresista bat. Horrek, albidetu egin zuen, 1879ko konstituzioa aurrera eramatea. Izango dena, konstituzio aurrerakoi bat. Bai? Zeinek baimenduko duen adibidez, gizonezkoen sufragio unibertsala, askatasun handiagoa, eta izango da momentura arte egon den konstituziorik aurrerakoiena. Baina, bi arazo zituen momentu horretan Espainiak alde batetik piztuko zen Kubako gerra, eta beste alde batetik koroa ea noren esku gelditu behar zen. Izan ere, 1979ko konstituzioak esaten zuena zen Espainia monarkia parlamentario bat zela, eta horrek errege bat bilatzea suposatzen zuen. Karlistek, Carlos Maria proposatzen zuten. Borboitarrek, Isabel Bigarrenaren semea Alfonso. Bestalde Serranok ere Montpensier dukea proposatu zuen, gero ditugu errepublikanoak ez zutela inongo monarkarik nahi, eta azkenik gailenduko zena izango zela, primen aukera, Amadeo Saboiakoa, edo Amadeo lehenengoa izango zena. Baina Amadeo lehenengoak arazo askori aurrera egin beharko die hasierako momentutik hemen ikustezakegun bezala. Alde batetik, bera defenditzen zuen prim, bera heldu baino egun batzu lehenago hil egin zen, eta beste alde batetik aurka zituela barkatu alde batetik errepublikanoak, beste alde batetik karlistak, beste alde batetik alfonsinoak, orduan egoera benetan komplikatua zen berarentzat. Karlistak gainera altxetu ziren, eta hirugarren gerra karlista emango zen, Kubako gerrak jarraitzen zuen, eta azkenik langileen errebindikazioak ere egon ziren beraien egoera penagarria, beraien egoera penagarriaren orka grebak antolatuz, eta egoera benetan komplikatu honetan, azkenean Amadeo lehenengoak abdikatu egin zuen. Eta honek ekarriko zuena izan zen lehenengo errepublika. Baina errepublikak arazo pilo bat izan zituen hasierako momentutik, eta aurretik zeuden Kubako gerrari, eta baita ere hirugarren gerra karlistari, baita langileen errebindikazioei gehitu zitzaien baita ere, iraultza kantonalista. Hau zer izan zen, leku, Espainiako leku batzuetan, gero ikusiko dugu mapa batean,
eman zirela altxamendu kantonalistak nahi zutelako errepublika federal bat. Hau da, beraiek autonomia maila altuagoa nahi zutelako eta ez errepublika unitario bat zeinetan, hobeto esan da, erabakiak Madriletik bakarrik hartzen ziren. Honek ekarri zuen ezegonkortasun politiko handia eta ikusten dugu nola gobernuan aldaketa ugari egon ziren. Lehenengo Stalinao Figuerasekin, Pi Margalekin, Nicolas Almeronekin, zeinek dimititu zuen eriotza zigorra zuelako onartzen, eta azkenean Emilio Castelar izan zela iraultza kantonalista hau zapaldu zuena. Baina ikusiko dugu nola, kolpeak jasotzen zituen errepublikak leku guztietatik, eta hemen daukagu Pavia generala eman zuena lehenengo estatu kolpe bat errepublikaren aurka eta Serrano jarriko zuela gobernu buru, baina gero, hau izan zen urte hasieran, 74ko urte hasieran eta urte amaieran, hemen daukagu Serrano, nola Martínez Campos generalak beste militar batek beste estatu kolpe bat eman zuen kasu honetan Serranoren aurka eta era honetan ekarriko zuen edo ekarriko zituen hobeto esan da Borboiak bueltan. Alfonso Ama bigarrena Isabelen semearen etorrera.